focus, man. Euskaraldi Clash. Zure nire preso libre zer gara nitazu Adiskidea dibide bakar baten bikasu ta kasu Nire nahi mateko presnago Ba, nahi dugunean, denaren montatuko du gero. Egin begiratzen duzula ona. Nik abilloa maitetet. Nik abilloa maitetet. Politikoki zuzena izatera ohituta gaude eta politikoki zuzenaren kontrakoa da hau eta jarran eskertzen da pixkat beste antitesi bat edo Euskal Herrian usu beti dira ez aski zuzen eta eskema batzuen barnean eta horrekin haustea ez da seriosa, baina serioski gida. Dena doa presaka nire burua biraka, lainoak nire zeruan gorputza dardarka, hause nire marka, azken guda dantza, dantzak bihotxian, aizu dantza. Enituen ezagutzen klip hau ikusi nuen lehen aldian eta harritu ninduten bai. Lehen bi emakume ikustea rapeatzen euskaraz, nik enuen ordura arte ikusia euskaraz hori eta eskertu nuen ekarpen hori. Abanguardia. Atzek aldetik hortik lainoan, datoz berriro, diziz donosti, euria gainean, abestiak alboan, somos kooperando, danen artean, ta berdin zait egotaitzalean. Beste zerbait ekartzen diote ere rapari azkenean, hizkuntza nahasketa ugaria dute, eta guri edo niri behintzat idaztean ateratzen ez zaidan hori hizkuntzak nahastearena, guk beti euskaraz egiten baitugu, horiek ekartzen diote, eta azkenean, nik edo guk edo nik behintzat uste dut talde bakotxak bere alea ekartzen diola raparen paisai urri txikia da, baina anitza. Aspaldiko partez galdu egin dudala itxaropena Hau haidun kutsikeria, biznesak txarto doaz legeak nire gain ez naiz betikoa, joan zenetik malkos lai. Kantua izango nuke ez betiko rapa egiten duela, hori da, eta oso ondo dago. Pixate gotripean sartzen da eta euskaraz ere gero ez da talde gehiago bat dira egotrip rollo hortan edo erramen duke eta bai, ongi etorria. Cruz esta canta, ¿verdad?